Euskal Akari, oraintzu gainera zerbait egitek izango, Euskaltzaindiak onartu duen hitza da, eta aurtengo 17. korrikako hitzak berak dion bezala, eta leloak, lemak berak dioen legez, Euskal Akari maitatu, ikasi eta ari dena da, Euskara maitatzen duena, Euskara ikasten duena, eta Euskaraz ari dena da Euskal Akaria. Beraz, testu inguru guzti hori hartuta, eta hortxe goian ikusten duzuen lelo hori hartuta, eta Euskal Akaria ez da bakarrik Euskara dakiena. Horrek ez duelako zentzunik, nire ustetan eta hau iritzia da, ez da? Baina ez duelako zentzunik hizkuntza bera maitatzen ez badugu, edota ikasten badugu, bat denok daukagulako ikasteko, edo euskaraz hitz egiten badugu. Zertarako hizkuntza bat arkaitz Estibaizek esaten zuen, ezta? Zertarako euskara gorde bihotzean gustu hartzen badu espanen ertzean, ezta? Eta horixe da azkenean euskalakari, euskara maitatzea eta egunerokotasunean euskaraz bizitzeko aleginak egitea. Eta nik uste dut nire burua gainera usten badia zu ba bueno, euskalakari hitzat daukat nire burua, eta euskalakari naizen heinean ba, euskeraz bizitzeko urratzak, pausoak eta aleginak egiten ditut. Noiz? Egunero. Egunero, orduro, minuturo, bizitzan okindegira joateko, egunkaria erosteko, telebista irratia entzuteko, ez dakit, gure artean hitz egiteko, zerbesa bat hartzeko, ligatzeko, musika entzuteko, denerako. Azkenean, badakigu zoritxarrez gure Euskal Herri honetan ezinezkoa dela esparru guztietara eramatea euskara, horretan ari gara, eta hortxe dago gakoa, ez da, horretan ari gara. Zertan, euskara bizitzako ahalik eta alor guztietara eramaten. Eta Euskal Akari noski hori ere bada euskararen alde eta gure euskal kulturaren alde lan egiten duen persona, horixe da Euskal Akaria.